Kaixo, jarraitzen dugu unitate aldaketa lantzeko bilakaera faktoreak. Imaginatu daukagula kantitate bat, demagun, dela 48 urte eta 160 egun. Bata eta bestea, pasatu behar ditugula nazioarteko sistemara denbora denez, orduan, nazioarteko sisteman denboraren unitatea gogoratu segundu dela, S minuskula. Orduan, urte hauek, segundutara pasatzeko zuzenean ez dakigu zein den beraien arteko erlazioa. Orduan, egingo deguna izango da, pausoka. Zein da ezagutzen dugun erlazioa? Badakigu urte batek zenbat egun dituen. Eta urte hauek simplifikatu alizateko izendatzailean. Eta zenbakitzailean zenbat egun. Orduan, kasu honetan, aplikatuko deguna izango da, urte bat, 365 egun direla. Honekin, urteak simplifikatu dezakegu. Urrengo erlazioa litzateke zein da ezagutzen dugun. Urrengo erlazioa, nire kasuan, ezagutzen dut egun batek zenbat ordu dituen. Egun bat, 24 ordu direla. Modu honetan, egunak eta egunak simplifikatzen ditugu, eta momentuz daukat orduak, baina orduak oraindik ez ditut behar, behar detena da segunduak. Eta ja, hau litzateke azken pasua. Duan, ordu hauek simplifikatu alizateko, izendatzailean orduak, eta orain bai, ezagutzen dut ordua eta segunduaren arteko erlazioa. Zenbakitzailean segunduak. Orduak badaki, ordu bat, direla 3600 segundu. Orduak, ordu hauekin simplifikatzen dira, eta honela lortzen dut segunduak. Kasu honetan egin beharko genuke, 48 bider 365 bider 24 eta bider 3600. Eta guzti hori egiten baldin badegu, lortzen deguna izango da zenbat segundu diren. Kalkulagailuan egiten baldin badegu ateratzen den, hau da, zenbaki ikaragarri handia. Ondorioz, erabili behar deguna da notazio zientifikoa. Eta hori ikusi nahi baldin baduzuen nola egiten den, ba, beste momenturen batean, bideo bat egingo dizuet, eskatu idazuen nahi baduzuen beko iuzkinetan eta egingo dizuet. Baina, pentsatzen dut ulertzen duzutena, eta hau izango litzateke, 1,41 bider 10/9 segundu. Vale? 48 urte litzateke segundu guzti hauek. Orain, egin nahi baldin badegu egunak, ba, prozesu berdina izango litzateke. Baina, hasiko ginateke puntu honetan, orduan, hau ja, nik uste, egin erekin. Venga, egunak, simplifikatu alizateko izendatzailean. Segunduak lortu nahi ditugu. Ze erlazio ezagutzen dugu, eguna eta ordu kopurua. Egun batek, 24 ordu ditu. Momentu honetan, egunak, egun hauekin, simplifikatuta. Hau da, jakiteko zenbat ordu, egingo genuke, 160, 64. Horrela izango genituzke orduak. Baina guk bilatzen ari garena da, segundutara. Orduan, urrengo pausoa da, ordu hauek simplifikatzea. Simplifikatzeko zenbakitzailean daudenez, izendatzailera. Eta, orain galdera da, ezagutzen dut ordua eta segunduaren arteko erlazioa? Bai. Badakit, ordu batek dituela 3600 segundu. Orduak, ordu hauekin simplifikatzen dira, eta ja, badauzkat, nere segunduak. Bera, segunduak jakiteko, 160, 64, bider 3600. Eta hori egiten baldin badegu, ateratzen da, 13,844,000. Berez, ez dugu horrela jarriko, lehen esan dugun bezala, erabiliko deguna izango da notazio zientifikoa. Eta kasu honetan, izango litzateke, 1,2018, bider 10/7 segundu.